Ongi etorriak Sorturen Birfundaziorako 3. tutorialera. Gaurkoan, Kontseilu Nazionalerako hautagaien bozketa, emendakinen bozketa eta kongresuari buruz arituko gara. Beste behin, gogoratu parte hartzeko, akreditatuak egon behar garela. Horretarako, partehartu.sortu.eu selbidera joan eta izena eman atalean sartu. Prest? Bikain. Prozesuko 3. faseari ekingo diogu. Urtarrilaren 9-tik 20, zerrenda ireki bidezko hautagaiak eta emendakinak bozkatuko ditugu. Eta urtarrilaren 21ean, kongresua burutuko dugu. Zerrenda ireki bidezko hautagaien bozketan, Kontseilu Nazional osoaren erdia baino gehiago hautatuko dugu. Gutako bakoitzak, gehienez 11 lagun hautatu ahal izango ditu. 10 nazio irizpidez, eta 1 herrialde irizpidez. Epe berean, ponentzia berasteko asmoz, emendakin partzialak bozkatzeko aukera izango dugu. 100 izan dira jasotako proposamenak eta emendakinak. Beraz, hauek bozkatzeko metodologia txukun bat prestatu dugu. Hautagaien bozketa, herri batzarretan zein plataformaren bidez egiteko aukera izango dugu. Hautaketa errezteko, kide bakoitzaren aurkezpen bideo bat eta ibilbide kurrikuluma izango ditugu eskura. Emendakinei dagokienez, plataforman emendakin guztiak irakurri eta bozkatzeko aukera izango dugu. Eta herri batzarretan, korapilo nagusiak eztabaidatuko ditugu, debatearen kalitatea lehenetsiz. Bozketarako tarte hau, urtarrilaren 9an zabalduko da eta urtarrilaren 20an itxiko da gauerdian. Kongresua, urtarrilaren 21eko goizeko 10:30 hasiko dugu Bilboko Euskalduna jauregian. Kongresuan parte hartzeko, plataforma bidez edo egunean bertan eman ahalko dugu izena. Kongresuan, bozketen emaitzak jakingo ditugu. Kontseilu Nazionala aurkeztuko da eta sortu berriak martxan jartzeko beharko dituen zenbait elementu erabakiko ditugu. Beraz, gogoratu, urtarrilaren 9-tik 20, Kontseilu Nazionalerako zerrenda ireki bidezko hautagaien bozketa eta emendakinen bozketa. Eta birfundatze prozesuarekin amaitzeko, urtarrilaren 21ean, kongresua Bilboko Euskalduna jauregian, goizeko 10:30.